Arratsaldeon, ongi etorri, hemen bildu zareten euskaltzaleok, euskalgintzako eragileok, erakundeetako ordezkariok, indar politiko, sozial eta sindikatuetako ordezkariok, Mailek esan du, baina egia esan oso eskertuta gaude. Helburu bat daukagu gaurko honekin, eta ulertzeko uste dute erreza dela. Kontseilua osatzen dugun eragileok, aspalditik, eta bereziki zuzendaritzan, une honetako zuzendaritzan gaudenok, aspalditik ari gara hau mamitzen, ezta? Ekainaren 13rako dakargun proposamen hau lantzen eta mamitzen, baina esaten dugunez, eta esaten dugu hala sinisten dugulako euskararen normalizazioan aurrera egitea, eta euskararen biziberritzerako ziklo berri bat abiatzea edo eragiletza sozial zabaletik egindako zerbait izango dela edo bestela ez dela izango, garrantzitsua iruditu zaigu honen guztiaren atzean dagoen gogoeta, zentzua, ibilbidea, behintzat gutxieneko horietan partekatzea. Hemen zaudeten gehienoi, hemen aipatuko ditudan gauza asko, ez zaizkizue arrotzak egingo, baina uste dugu interesgarria dela. Nolabait partekatze ariketa bat izan nahi du honek. Nolabait hau guztia hasten da azken denbora luze xamarrean euskalgintzako eragileen artean behintzat aldarte bat nagusitu delako. Hor, hitz sorta bat jarri ditugu, errotonda, bidegurutzea, moteltzea, minbizia, etena. Azken hamarkadan, eta esango nuke azken hamarkada eta erdian, nolabait euskararen normalizazio eta biziberritzeaz egin diren gogoeta eta hausnarketetan askotan erabilitako hitzak direla, ezta? Eta nolabait, gainera askotan ulertu dira ezin egon edo aldarte baten ispilu gisara. Badakizue, euskalgintza herri honetan beste gauza asko bezala, oso askotarikoa, konplexua eta batzutan barne tensio eta zera, eztabaida handiko zera dela, baina esango nuke zerbaitetan adostasuna lortu bada azken boladan zoritxarrez nolabait hitz horien inguruan izan dela, diagnostiko horren inguruan. Eta gainera, nolabait, azken 2-3 urteetan, etorri zaizkigu hainbat ikerketa eta datu, nolabait aldarte hori berresten digutenak, ezta? Esango nuke, hemen gauden gehienontzako Iñaki Jurrebasoren tesia, ja nolabait referentziazko abiaburu bat bihurtu da, eta nolabait ekarri digun gauzetako bat eta ulertzea nolabait aurrerakadak ere gertatu direnak, eta aurrerakadak izan diren arren, aurrerapenak izan diren arren batetik, horien dimentsioa neurriratzeko irizpide batzuk ekarri dizkigu, eta gainera ekarri duen beste zeretako bat eta aurrerapen horiek nolabait goia jotzen ari direla, ezta? Hori batetik, Jurrebasoren tesitik uler genezakena, parte batean uler genezakeena. Eta gero bestetik, eta hildo berean, Siadekok UEMarentzako egindako ikerketak dauzkagu. Guztiak egia da demolinguistikan oinarritzen direla, baina ekartzen dizkigute zantzu batzuk oso arduratzekoak direnak, ezta? Eta batetik euskara nagusi den guneen iaia desagertzeko bide batean jartzen gaituzte, horrek hizkuntza baten minorizazio prozesuan esan nahi duen guztiarekin, baina bestetik beste zantzu txar batzuk ere ekartzen dizkigu. Esate baterako, azken hamarkadetan ezagutzan egindako aurrerapena, eta gainera aurrerapen joera hori goia jota dagoela, eta Nafarroan zehazki adibidez, atzeraka gertatzen hasteko arriskua handia dela. Beraz, nolabait, ikerketa eta datuek ere berresten digute, kezkarako motiboa.
Hori horrela, guk diodanean Euskalgintzaren Kontseiluak diot, 2024ko azaroan erabaki genuen larrialdi linguistikoan gaudela adieraztea. Asko eztabaidatu ondoren erabaki genuen larrialdi linguistikoan gaudela adieraztea. Eta hainbat arrazoik eraman gintuen erabaki hori hartzera. Batetik ikusten genuelako, lehen aipatu dudan hitz sorta horrekin, denok ere gauza berdintsua esaten ari ginela, baina iruditu zitzaigun terminologia bateratu xamar bat proposatzeak zeukala bere garrantzia. Diagnostiko hori hitz berdintsuz erabiltzeko proposamen bat zen. Eta larrialdiaren autua alde horretatik etorri zen batetik jada Katalunian eta Galizian ere larrialdi linguistikoaren ideia badarabiltelako, hau da, genitun gure hurbileko hizkuntza minorizatuetan ere antzeko terminologian zebiltzan beste hizkuntza batzuk, eta bestetik gainerako krisi sistemikoekin lotzen gaituen termino bat delako. Eta argi dugulako, hizkuntzen auzian, euskararen minorizazioan, euskararen momentu honetako egoerak baduela lotura orokorrean munduan gertatzen ari diren beste krisi sistemikoekin. Uztardura hori ere badagoela. Orduan, 2024ko azaroan, helen Europako hizkuntz berdintasunerako sarearen kongresuaren baitan hartu genuen erabaki hori. Eta gainera, azpimarratu genuen, edo mahai gainean jarri genuen, larrialdian gaudela esateko ez ditugula bakarrik kontuan hartzen lehen aipatu ditudan ikerketak eta datu soziolinguistikoak edo faktore demolinguistikoak. Baizik eta bestelako faktore batzuk ere baditugula esateko larrialdi linguistikoan gaudela. Horietako bat dudarik gabe da gaur egungo munduak euskarari, baina euskarari bezala munduko gainerako hizkuntza minorizatu guztiei, zapalkuntza egoeran dauden hizkuntza guztiei, ezartzen dizkiela zailtasun gehigarri batzuk. Globalizazioaren egungo aldaerak geografiak aldatzen dizkigu, kanporagoaz gu, beste euskal herritar batzuk datoz hori batetik, baina gure ustez hori faktore bada, ez da garrantzitsuena. Bizigaren geografiak beraiek ere aldatu egin dira, bizimodua digitalizatu egin zaigu, hau da, gure lurra, bizigaren lur hori ere, bestelako bihurtu da, eguneroko hizkuntza praktikak, hizkuntza aukerak ere beste batzuk dira gaur egun. Orduan horrek ere larrialdiari erasten ziola beste faktore bat. Eta horrez gain, momentu honetan, gainera, eta Euskal Herri osoko joera da, orokorrean, gure herrian, gure gizartean, nolabait hizkuntz ideologia supremazistan kokatzen diren sektoreak oldarraldi betean daudela. Eta hori gainera uste dugu gertatzen dela 3 eremu administratiboetan. Gure gizartean teinka bat dagoela euskararen normalizazioaren alde gaudenon eta diodan hizkuntza ideologia supremazista horretan kokatzen direnen artean, etengabeko eta mendetako teinka bat da, baina horrek baditu momentu batzuk zeinetan esplizituagoa den, agerikoagoa den, eta beste batzuk goxoago edo pasatzen dena. Eta momentu honetan uste dugu oldarraldi momentu horretan gaudela. Nafarroan badauzka bere ezaugarriak, Ipar Euskal Herrian badauzka bere ezaugarriak eta autonomia erkidegoan badauzka ezaugarriak. Baina sakoneko batasuna, metan 7 bat, da oldarraldi hori badagoela. Orduan hori guztia aintzat harturik egoki eta zilegi ikusi genuen larrialdi linguistiko hori aldarrikatzea. Baina argi izan genuen baita ere larrialdian gaudela esate huts horretan ezin ginela geratu. Nolabait, oharrarekin batera, egoeraren deskripzioarekin batera, proposamen batek etorri behartzuela hori itzulikatzeko eta beste norabaite joateko.
Eta horren lehendabiziko formulazioa izan zen, 2024ko abendukoa, larrialdian gaude, baina indarraldira goaz. Bai? Egin genuen halako agerraldi bat, Martin Ugalde Kulturparkean, nolabai 2024a bukatzeko. Beraz, hor, 2024ko abenduan, hori da. Eta pixka bat, hasi ginen aletzen, zeintzuk ote diren indarraldi berri hori pizkundea, hasieran indarraldia esaten hasi ginen, berriro ere hitzen lehia hori, ez? Eta zein ote zen hitz egokia, eta azkenean erabaki genuen pizkundea erabiltzea, aurretik ere, gure historia hurbilean, euskarak izan dituelako, behin baino gehiagotan, eta kontseiluko zuzendaritzako eztabaidetan, behin baino gehiagotan azpimarratu den bezala, baina noiz ez da egon euskara larri, hori ere egia da, ez? Baina badaude beti une batzuk, ez? Gordinago agertzen denak, auzi hori, gatazka hori, beste une batzuetan ere egonda nolabait euskararen hileta ospatzeko deia bera ere bai, baina asmatu izan dugu horri buelta ematen. Eta bolada hoiei, itzulikatze bolada hoiei pizkunde deitu izan diegu, eta pixka bat gainera ulertuta gaur egungo munduan kokatu behar dugula, dudarik gabe, eta aurrera begira aritu behar dugula, baina atzean gertatutakotik zer ikasi badugula, hortik erabaki genuen pizkunde hitza erabiltzea, sortu nahi dugun ziklo berri horretarako. Eta ziklo berri hori osatzeko hirugako nagusinez, eta gero horiek azpigako asko dituzten, ezta? Batetik jauzi bat behar dela hizkuntza politiketan, bai? Guk esaten dugu paradigma aldaketa bat behar dela. Eta nolabait egiten dugun irakurketa da gutxi asko, eta baita euskararen aldeko hizkuntza politikak egiteko zoru egokiena egon den autonomi erkidegoan ere, nolabait erabili den paradigma izan dela minorientzako hizkuntz politika baten paradigma. Hau da, euskaldunoi hizkuntz eskubide batzuk aitortu eta hori izatea, ez? Nolabait zoru nagusia. Baina, salbu eta autonomia erkidegoan hezkuntzatik egin den alegina hori alde batera utzita, ez da egon nolabait euskalduna ere izango den gizarte hori, herri hori sortzeko benetako hizkuntz politikaren inpultsorik, ezta? Pixkat hor mugitu garela, bai? Orduan, guk argi dugu, ziklo berri horretan, paradigma aldaketa horretara jo behar dugula. Hor badugu tresna bat, batuz aldatu dinamika, kontseiluaren baitatik proposatutako batuz aldatu dinamika, ulertuta hone guztiak aurrera egingo badu eragiletza sozial eta adostasun sozial garrantzitsu baten bidez izango dela, eta bi oinarriren gainean zutointzen dena, ez? Alde batetik euskararen ezagutza orokortzea eta bestetik normal erabiltzeko baldintzak eratzea, bai? Gertatu zitzaigun gauza bat oso bitxia, batuz aldaturen lanketan ari ginela, eta da, guk oso erraz, ez? Euskalgintzaren baitan, ze behar dugu? Ezagutzaren unibertsalizazioa, ez? Eta pixka kanpotik zetorren batek, eragile sozial batetik zetorren batek esan zigun, zergatik esaten duzue ezagutzaren unibertsalizazioa nahi duzuela Euskal Herri euskalduna esan nahi duzuenean, ezta? Eta uste dut, hori esan nahi dugula. Hau da, euskalduna ere gutxienez izango duen Euskal Herria nahi dugula. Baina, egia da, azken hamarkadetako testu inguruan hori iaia esanezin bat bihurtu zaigula. Horregatik diogu garrantzitsua dela paradigma aldaketa hori. Ulertuta, abiatzen garela oso errealitate desberdinetatik, hiru eremu administratiboetatik, indar harreman batzuetatik, baina helburua noranzkoa, progresibotasuna eta zeharlerrotasunak norabide hori izan behar duela. Paradigma aldaketa horrena.
Hori beraz, gakoetako bat. Bestetik, estatusari dagokiona. Bai? Hemen Nafarroan bereziki, aspalditik datorren auzi bat. Ofizialtasunarena, beste hitz batzuetan esan da. Ofizialtasuna eskatzen dugunean da berdintasuna eskatzen duguna eta buru askitasuna eskatzen dugula. Bai? Euskararen aldeko hizkuntz politikak egiteko aukera hori. Bai? Buru askitasunez egiteko aukera hori. Eta gainera, zoritxarrez, hau Euskal Herri osoan ikusten dugu. Orain, momentu honetan, auzitan. Bai? Nafarroakoa jakina da, Ipar Euskal Herrikoa jakina da, hortxe dauzkagu, orain, gaztetxo batzuk beren burua matematikako azterketa, iraultzarako bide egitera derrigortuta, zer eta matematikako azterketa bat. Baina, autonomia erkidegoan ere, ikusten ari garena da desofizializazio prozesu bat. Hizkuntz politika horiek momentuak eskatzen duen neurrira eta egokierara egiteko ezintasun kanpotik ezarritako bat. Bi horiek ezinbestekoa dira ziklo berri hori gauzatzeko, baina era berean hor aletu dugun hirugarren gakoa uste dugu hori dela oso garrantzitsua aurreko biak gertatu ahal izateko. Eta uste dugu gako garrantzitsu eta ziur aski determinanteena datozen urte eta hamarkadetan hori izango dela. Euskaltzaletasun kokatu eta indartsua. Euskaltzaletasun kokatua diogu, euskaltzaletasunak gaurtik, gaurko Euskal Herritik, gaurko munduari erantzun behar diolako. Beraz, lehendabiziko kokapena hori. Eta euskaltzaletasun kokatua diogu, behar dugulako euskaltzaletasun bat, euskaltzale jende mordo bat, ondo kokatzen duena zer den gertatzen zaiguna. Zer den hizkuntz minorizazioa. Ulertzen duena egiturazko zapalkuntza batez ari garela. Gizarte egiturari eragiten dion zerbaiti buruz ari garela. Beste egiturazko minorizazio eta zapalkuntza batzuek bezala. Hori ondo kokatuko duena. Horrek ez du esan nahi, denok berdin pentsatu behar dugunik, denok hitz berdinak erabili behar ditugunik, eta denok proposamen berdinak egin behar ditugunik. Baina oinarrizko kokapena uste dugu hor egitea oso garrantzitsua dela. Beraz. Pixka bat, gako horiek aletuta, hasi genuen nolabait bi momentu nagusi edo izango dituen ibilbide bat. Lehendabizikoa, pasadan udazkenean, egin genuen ibilbide bat, pizkunde berri bat behar du euskarak lelo horrekin, hori zen bat, eta bestetik azpimarratuz euskaltzaleon garaia da. Eta hor, saiatu ginen, gizarteratzen, hainbat ekimenen bidez, ideia hori, euskaltzaletasun berri horren, edo kokatu horren premia hori, hor badauzkatzue irudi batzuk, Nafarroan, Iruñan, abenduaren 15ean egin genuen agerraldi bat, ofizialtasuna eskatuz parlamentuaren atarian. Arantzazun egin genuen euskaltzaleon garaia da izeneko adierazpenaren aurkezpena. Guretzako oso garrantzitsua eta pozgarria izan zen adierazpen hori aurkeztea batetik eta aurkeztu genuen sinadura ugari eta askotariko hoiekin aurkeztea. Eta nolabait, ibilbide horren bukaera edo, abenduaren 27an, Bilboko Miribilla kirolgunean egindako ekitaldia. Oso garbi izan genuen ekitaldi horretarako eta orokorrean euskarak iraungo badu, biziberritze hori izango badu, etorkizun oparo hori izango badu, kultur unibertso garrantzitsu bat behar duela, edozein hizkuntzak zentzua izateko kultur eremu oparo bat behar duela, eta horregatik pixka bat
kutsu hori izan zuen, Bilbon abenduaren 27an egindakoak. Bale. Eta orain, pixka bat, pizkundearen ideiatik, Iruñara zer dakargun edo zer ekarri nahi dugun. Leloa hau izango da. Euskaraz bizitzeko behar den dena. Bai? Ze urteak daramatzagu euskaraz bizi nahi dut aldarrikatzen. Bai? Eta gutako askok hori praktikatzen edo praktikatzeko ahalegina egiten. Hau da, garen hori izateko ahalegina. Baina, uste dugu badela momentua ulertzeko norbanakoaren ahaleginetik harago euskaraz bizitzeko baldintzak sortu behar direla. Baldintza errealak, bai? Eta baldintza erreal horiek dira baldintza politikoak eta baldintza materialak askotan. Bai? Politika publikoetan badaukatenak beren isla, hizkuntza politika zehatzetan badaukatena bere isla, eta nolabaiteko baldintza, gizarte baldintza batzuk sortuko dituztenak, euskaraz bizi ahal izate hori, norberaren haize kontrako eguneroko jardun horretatik haragoko zerbait izan dadin. Eta gainera, garrantzitsua ere iruditzen zaigu euskaraz bizitzeko ahalegin hori, pixka bat eta euskalgintzatik aspalditik proposatzen dira halako ariketa desberdinak, baina ondo barneratzea zerbait elkarrekin egin beharrekoa dela, zerbait kolektiboa dela, antolaketa bat eskatzen digun zerbait dela. Beraz, zer nahi dugu ekainaren 13an? Ekainaren 13a izan dadila, ekainaren 13an Iruña izan dadila euskaltzaleen bilgune erraldoi bat. Bai? Zergatik bilgunea? Asko jasotzen dugulako, bai gure bazkide diren eragileetatik, baina baita ere norbanako askorekin izaten ditugun solasaldietatik, gaur egun euskaltzale izatea eta euskaltzale jardutea eta euskaraz bizitzeko ahalegin horretan tematzea oso bakarrik egiten den zerbait dela, ezta? Adibidez, hainbat emakumeek esan izan digute, ni momentu honetan, badaukat, niri emakume izateak sortzen dizkidan, egunero sortzen dizkidan, auzi politiko haue guztiak, nolabait sozializatzeko eremuak. Badauzkat nire lantokian, kide feministak, esaten diedanak, eta mobilizatzeko bide bat ematen didatenak, hitz egin dezaket, problematizatu dezaket, zerbait gertatzen bada lagun artean horren hori eztabaida daiteke, baina euskaldun, euskaltzale gisa gertatzen zaizkigun urradura auzi, eguneroko deserosotasun horiek partekatzeko, arilkatzeko askoz ere zailagoa da. Ez dago, girorik. Orduan, pixka bat bakardade hori apurtu eta bilgunearen ideia, bai? Elkarrekin egoteko eta elkar elikatzeko guneak behar ditugu eta halako handi bat izatea nahi dugu ekainaren 13an Iruña. Ze gertatuko da ekainaren 13an Iruñan, bai? Guk euskaltzalen martxa deitu diogu. Eta gainera martxa horrek, hitz horrek kontestu honetan badauka adiera bikoitz bat. Martxa ibili egingo garelako, hiru zutabetan gainera, baina martxa baita ere nolabait badugulako harrotasunetik eta pozetik edateko motiborik, bai? Badelako autoafirmazio ariketa bat egiteko bokazioa duen zerbait, badaukagulako harrotzeko motiborik 2026 ontaraino euskaraz eta bizirik iritsi garelako, badaukagula postekorik eta badaukagulako ospatzekorik. Orduan, pixkat lehen aipatu dut, abenduaren 27ko horretan guretzako kulturgileek izan zuten garrantzia, eta honetan ere kulturgileek guretzako garrantzia izaten segitzea izan da gure helburuetako bat.
Orduan, nahi genuen zerbait, Iruñean zentzua hartuko zuena, eta horretarako Iruñeko kulturgile batzuen gana jo dugu. Hemen daude haietako batzuk, Aritz, Itz, Oierrean atzean ikusten dut, eta haien aholkuz edo San Fermin aurreratutxo bat edo egitea da asmoa. Zutabe horietako bakoitza hasiko da Iruñeko leku zehatze batetik, bat Runa Parketik, Errotxapeatik, beste Antoniutitik eta beste Askatasunaren plazatik, eta nolabait postgiro horretan, musikaz lagunduta eta pankartak ere izango dira bereziak, ez dira ohiko manifetako pankartak izango, baizik eta peinek erabiltzen dituzten modu hortakoak. Patxi ere ikusi dute hemen lehen, Patxi Ugarte eta berak egingo du irudi horietako bat, beste bat Asiskok eta bestea Malen Amenabarrek, eta pixkat hori nahi dugu izatea tonua. Ekitaldi nagusia Gazteluko plazan gertatuko da, eta ondoren proposamena eta gonbidapena izango da gainera, elkarrekin dantza pixka bat egitea. Baina horren berri zehatzago joango gara ematen, oraindik hilabeteko tartea dago, eta hemen batzuk Aritz kezkatzen ikusi ditut, hori ekainaren 13rako proposamena. Eta ja, bukatzeko apuntetxo bat, lelo horrekin. Abenduaren 27an pixka bat hitzartze horrekin, edo ideia horrekin bukatu genuen Miribilakoa, hau, euskara dugu munduaren alde, eta beste bat, munduko euskaltzaleok antolatu gaitezen, bi ideia horiek. Antolatu gaitezen hori, azken hilabeteetan garatu dugu pixka bate gehiago, euskaltzalen gidaren bidez, eta berriro ere etorriko gara ideia horrekin, baina euskara dugu munduaren alde hau presente izatea uste dut gaur egungo kontestuan importantea dela. Lehen esan dut mundua euskara eta euskara bezala minorizatutako hizkuntzen kontra datorrela, baina guk euskara eta gainerako hizkuntza minorizatuak ditugula munduaren alde. Eta garbi daukagu mundu bizigarriago bat egiteko ezinbestekoa izango dela gure hizkuntza minorizatu hauei eustea, normalizatzea, biziberritzea, emantzipazio bideak hastea, gure hizkuntza eta kulturekin, horrek ekoitziko dituelako beste mundu batzutarako aukerak. Baina, horrez gain, gaur egungo, zehatzago, gaurko 2026ko maiatz honetako panoraman ere, argi dugu nolabait hizkuntz, esan dut, hizkuntz minorizazioa, egiturazko minorizazio bat dela, eta aurreko beste garai eta hamarkada batzuetan bezala normalizazio prozesurik gertatuko bada, beste zapalkuntza, beste askatze proposamen batzuei eskutik helduta gertatuko dela edo ez dela gertatuko. Eta alde horretatik, aipamen bat, kezkatzen gaituela, batzutan gure baitan ere, edo euskara aitzaki hartuta momentu honetako olatu erreakzionarioarekin bat egiten duten mezuak sumatzen ditugunean, eta uste dut hori dela, ez bakarrik balio eta ikuspegi politiko batetik gertadakiguken okerrena, baizik eta hizkuntz politikarako eta biziberritzerako estrategiak gisa ere egin dezakegun hankasartze handiena. Beraz, ekainaren 13an Iruñan, jabetu, ahaldundu, antolatu eta garbi izan da euskara dugula munduaren alde.